equilibrio esa acérrima sentitzen. Arraroa egiko zaizue, baina olakoa da gure planeta dela. Eta hori bera nahi dugu zuetzat, arrazapen egiaretzat. Hoy es un día de fiesta, día de carnaval, un día alegre y para disfrutar a tope, pero también puede ser el día en el que por fin y de una vez por todas desaparezca esta lacra de la violencia de género, aberración que lejos de desaparecer día a día va en aumento. Basta ya, ni una mujer más agredida, humillada, asesinada, aspirada. Emakumeen aurkako indarkeria matxistari ez. Genero horrela baztertu eta emakume eta gizon arteko berdintasuna lortzea dugu helburu. Gaurko karnaval egun honetan gure estazioa zuen buru gainean daude. Ari, holakorik bertan ez egin. Jai egun hau berdintasunean eta batean osatuko dugu zuen laguntzaz. Gaurkoan ezin dugu astuko hemen guretik ezaugarri guztiak. Besterik ez. Besterik ez. Herriko plazarano jango gara dantzan eta musika esaukatzen. Han desfilea bukatu gero, sari banaketara egingo dugu. Benetan, saria egingo zaigu, ze pertsonak